Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Iritsi da egun handia eta guztia prest duzue zuen 10. urteurreneko kontzertu eskaintzeko. Kontzertu berezia zuentzat, zergatik? Bai, iritsi da ja. Bazirurin urruti zegoen zerbait zela, baina bintzat mantxo lan hain da, iritsi da eguna bai. Eta zer du berezia? Jo, esan duguna, lan asko izan da, esfortzu handia, eta badirudi, tartean egon dira momentuak azalduko esana, aterako esana, eta bueno, iritsi da, eta nolabait etxean egiteak, etxekoekin, etxekoentzat horrek asko dauka guretzako. Duela 2 urte proiektu azaldu zutenean, zu gonbidatu bezala zeunden, gaur ja iritsi da egun hori, uste zenuen egi bihurtuko zela? Ba ez, hain dela 2 urte ideia oso ilusio handiarekin hartu genuen, baina gero ez zegoen modurik egiteko. Eta orduan, zai egon ginen, eta berriro ditu ziatenean, azkenean, errealitatea izango dela ikusi dugu eta deseatzen iristeko eta. Leidor Aretoa nolako iruditzen zaizu piano soinuarentzat? Lehorra da, baina oso ondo. Pianoa oso ona da eta oso leku ona iruditzen zait. Gerturatzen den orok, zer ikusela izango du bertan? Gogo handiz landutako programa bat eta kalidade oso onakoa. Txekoekin eginda, baina badirudi horrek nolabait eskusa moduan erabili daitekeela, aterako diren gauzak nolabait justifikatzeko baino oso lan gogorra eginda, 5 azkeneko hilabeteotan larun bateroko lan gogorrakin eta jendearen esfortzu handiak azkenen bere fruituek eman ditu. 10 urte pasa dira hasi zinetenetik, 10 urte hauetan nolako eboluzio izan duzue? Handia, azkenean gutxinaka egindan lan bat izan delako, eta bai egin diren programak eta dena gutxinaka zailtzen eta geroz ez da gauza konplexuak egiten hasi gara, eta gaurkoa eredu nabarmena, gaurkoa izango da usten dut inoiz hartu dugun erretorik handina, eta nabari da gehien bat talde bezala asko sendotu dela. Hasiera batean hasi ginen lagun talde bat, eta batzeukan talde itxura, baina oraingo nik nolabait arreta dituko niokena da talde bezala oso sendoa ikusten dutela orkestra orain. Beraien aldetik talde badira, ja batera jo dute, batera ibili dira, zure kasuan gonbidatu bezala zatoz. Erraza da talde batean sartzea? Guretzako pianistarentzat zaila da, nahiko zaila ez gaude dituten, normalean bakarrik jotzen duzu edo talde txikitan, kamarako musikako taldetan, orduan zaila egiten zaigu. Baina oso esperientzi polita, aukera ez ditugu izaten asko normalean orduan, ikasteko aukera ona. Eta zure kasuan hemen Arimaz taldearekin elkartze hori nola bizi izan duzu, nola eraman duzu? Oso gustora hori esaten genuna etxeko jendea da, Tolosako jendea, nerekin ikasitakoak, nerekin lana egindakoak, eta berezia da, horregatik, etxean bezala sentitzen zarelako, jendea oso jatorra, zuzendaria oso ona, eta ondo, esperientzi polita.
Elkarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.